Kaixo, bizigera gizarte anitz batean. Gure mundua plurala da, zuek zuen geletan ikusiko dezue desberdinak zeratela. Munduan 7.000 milioi pertsona bizigera eta oso kultura desberdinak daude, erlijio desberdinak daude, Gipuzkoan ere 700.000 pertsona bizigera gutxi gora bera eta Gipuzkoa ere anitza da. Hori ona da, oso positiboa da. Aniztasuna beti ondo dago. Eta aniztasun horren barruan gaude pertsona batzuk Jesusen lagunak geranak. Kristauok gera. Eta kristauok osatzen dugu Eliza, Jainkoaren herria. Jainkoaren herria ere oso handia da eta anitza da aldi berean. Elizak osatzen dugu laikoak, erlijiosoak, kleroa, eta kleroaren barruan diakonoak, apaizak, gotzainak, seguruna zuek apaizen bat ezagutuko dezuela, ziur. Eta Aita Santua ere ezagutzen duzuen noski. Francisco Aita Santua askotan agertzen da telebistan, askotan agertzen da egunkarian, eta ezagutuko duzue. Francisco Aita Santuak deitu digu Eliza guztira, munduko Eliza guztira, deitu digu sinodoa egitera, sinodoaren esperientzia egitera. Eta zer da sinodoa? Hitz garrantzitsua da sinodoa. Sinodo hitzak adierazi nahi du, esan nahi du, guztiok elkarrekin bidea egin. Hori da sinodoren esanahia. Guztiok batera bidea egitera. Eta hori da Aita Santuak nahi duena. Hori da egun hauetan, denbora hauetan, hilabete hauetan, munduko elizbarruti guztiek egin behar dugun bidea. Eliza barruan denak gera protagonistak. Bai zuek, bai ni, bai ezagutzen ez ditugun Gipuzkoako beste kristauak, denok gera protagonistak. Eta Eliza denok batera eraiki behar dugu. Eliza ez dalako pertsona batzuen errealitatea, baizik eta guztiona. Orduan, sinodoarekin Aita Santuak nahi duena da horixe. Guztion protagonismoa. Guztiok parte hartzea Elizaren eraikuntzan. Guztiok hitz egitea eta hausnartzea Elizaren inguruan. Orduan, zuek ere Elizaren protagonistak zerate, Elizaren parte zerate eta zuekin ere prozesu hau egin nahi dugu. Horregatik animatzen zaituztet elizbarrutitik bidalitako materialak lantzea. Garrantzitsua da bertan azaltzen diren galderen inguruan zuen artean hitz egitea eta zuen aportazioa Elizak jasotzea. Esan dudan moduan, Eliza denok osatzen dugulako. Eskerrik asko eta laster arte.